Iturriaga, eskerrik asko gurekin egotearren. Ez da zure lehenengo aldia Videografik ekoiztetxearekin, ez da? Ez, hori berbetan egon gara justo heldu naizenean. Bai, ez da lehenengo aldia. 2019an egin nuen bideo bat beraiekin. Eta agertzen zara gainera, programa honetako karetan agertzen da bai. zure aurpegia, orain kapitulu honetan birritan edo agertuko da. Repe. Eta egon zari aipatzen, klaro, 6 urte igaro direla eta ez dirudiela, edo zu nola atzeman duzu gainera pandemiatik eta ez dakit, aldaketa bat egon da hor, denbora pertzepzioa. Aldaketa baino, bai gogoratzen dudala 2019a oso mugitu izan zala urte hori, lan asko egin nauen. Bideo hori nik uste egin genuela Berritzarraken biran nengoelako, eta mundu osotik ibili nintzen urte horretan, eta justo urte hori bukatu eta bira bukatu zen, eta hurrengo urtean pandemia heldu zen. Orduan niretzako bizitzan izan zen mosketa oso handi bat. Oso kontraste erraldoia gainera. Oso. Bueno, hortik aipatu dozule eta pizkat aipatzearren gero beste gai batzuk jorratuko ditugula, baina jende asko ezagutzen zaitu Berritzarraken argazkilari esan zinelako garai horretan, suposatzen dut oraindik ere 6 urte ondoren edo... Bai, nik uste baietz. Osea, bai, urte hori bai gogoratzen dudala bai bideo hau, baina niretzako izan zen gogorra, pasatu nintzelako pertsona anonimo bat izatetik, ez izatera, ez? Jendea ezagutzen ninduen kontzertutara juten nintzanean, gainera hile berdea neukan, buru guztia berdea neukan, orduan nintzen la fotografia del pelo verde, eta bai. Abesti bat idazteko. Claro, eske, ibiltzen bazara eszenatokietatik eta nire hilearekin naiz eta beltze jantzi, deigarria zara. Eta egia da, mundu horretan ez direla, emakumeak beti egon gara, baina badakigu nolakoa dan, zu agian ez dira emakume asko egon zurekin. Euskal Herrian behintzat ez. Osea, bai, hemendik kanpora argazkilariaren figura beste dimentsio bat daukala. Osea, bandekin eta argazkilaria badoaz, hemen ez da ohikoena, eta bai ikusten direla emakumei gehiago hemen gutxi. Baina bai egon da aldaketa bat agian, edo zuk ez dozu ikusi? Aldaketa egon da, adibidez, ezagutu dituelako argazkilari gazteagoak, emakumeak, musikarekin harremana dutenak Euskal Herrian, eta gainera batzuek esan didate, ni izan naizela beraien eredu argazkilaritza, musika argazkilaritzan hasteko, eta hori posgarria da benetan. Pizten zaizu aurpegia, baina ze polita. Osea, lotza ematen dit, etorri direnean lotzatu egiten nintzen, baina bai, polita da. Bai, referente bat izan zara, eta egia da, musika munduan edo gauzenok, edo kontzertuetara juten garenok ikusi zaitugula urteetan zehar. Baita ere, zuk gero oso gustoko duzulako musika, hori da. Orduan ez bakarrik lanien zauzenean, edo... Bai, osea, modu natural batean uztartu ziren bi gauzak, argazkilaritza eta musika. Ni izan naiz musikazale amorratu bat, osea, txikitatik, aitarekin, bai, gogoratzen dudala, nire jolas gustokoena zala, aitarekin viniloa jartzea etxean. Orduan, da trastorno bat, osea, nire bizitza guztian egon dana. Trastorno polita, Bai, guztiz. Eta gero argazkilaritza ere, kamarak izan ditut beti etxean, nire aitonarenak, eta beti txikitatik argazkiak atera ditut. Eta momentu bat, nik uste modu natural batean, gainera izan zen nire bizitzako mosketa bat egon salako, goratzen dut kamara bat erosi nahuela, digitala, lehenengo digitala, ze analogikoan egiten dituen argazkiak paisaianak eta holan. Eta erosi nuen digital bat, eta gogoan nituen bakarrik egoteko. Osea, behar nuen barrurantzan nengoen, eta orduan hasi nintzen kontzertutara juten kamararekin. Zuk bakarrik gainera? Kamararekin, orduan sentsazioa ez da bakarrik joaten nintzala. Osea, jartzen nuen kamara bat nire aurrean, eta aldatzen zen dinamika. Eta lehenengo kontzertua goratzen dut izan zala, Otxandioko auzo galdu... Bai, Otxandio ez. Bai, Otxandioko auzo galdu batean, kontzertu bat, belakona, nik uste lehenengo otarikoa izango zala. Eta 6 urte, eta niz hasi nintzen. Eta jendea ikusi zituenean argazkiak, ondo hartu zituen, eta esan nagoen, probatuko dugu hemendik aber zer ateratzen den. Claro, gero baita ere ikasi dozu kazetaritza, hori gero aipatuko dugule, kazetaritzaren inguruan arituko garelako, baina bai aipatu dozu noiz behin, eta elkarrizketatik at baita, zure adierazpena dala gehiago irudien bitartez, orduan... Bai, edo, behintzat hori daukat buruan, Osa, askotan kostatzen zaidala hitzekin nahi dudan guztia esatea, edo daukada limite bat hitzekin.
eta irudiekin, bai adierazti aldu dela, adibidez, zelan nangoen edo egoteko modua egun batean triste edo posik edo banauen argazki gintzarekin kapasa naiz edo irudi batekin edo hori sare sozialetan igotzen adibidez argazki bat osto batzuena, banietzako hori da mezu bat bidaltzea, ez? Eta hitzekin askotan, depende segun daukadan, ez da inerreza. Batzutan gainera hitzak direlako eta agian bai artea edo beste adierazpen batzuk, ez dakit, zuzenagoak dira. Orain esan dozula argazkiena, argazkiak eta musika uztartzea baita ere hainbat esan nahi ditu eta ez dakit, agian hitzak baino gehiago esan nahi dut emozioak edo adierazteko. Bai, ni saiatu naizena eta ere konturatu naiz urteekin, ez? Eta jendeak esan da, Claro. Baten zara hori. Nire argazkiak berezitasun bat daukatela sentimenduak edo momentu klabeak harrapatzen ditu dalako. Eta nik uste hori bai dala ere nire izateko reflejoa, ez, horretan. Lortzen dudalako ez bakarrik estetikoki ateratzea abesten dauen pertsona bat, hor geratu altzalako, eta baina nik uste, hori, aratago... Sentsibilitate hori daukazula edo behirada, bai, lotza ematen ditu, baina egia da. Ikusi ditut zure argazkiak eta esan dezaket. Bai, eta hori jende asko errepiketu dau, eta azkenean sinistu dut. Claro, egia da gero eure buruari esaten diogun diskurtso askotan oso gorra dela, pertsona batzuk zuk adibidez, dinot, zure kasoa izango litzateke, eta laguntzen dauela besteon iritziak edo gure nortasun hori iraiketziko. Bai, totalmente. Eider Iturriaga argazkilaria eta askoz gauza gehiago, ez dakit nola daukasun denbora gauza guzti horiek egiteko, baina, beste gauza batzuen artean, Seamaiz, Kokain eta Jogurina Borobaren road managerra, argazkilaria, eta, dana, ez dakit. Bai, Seamaizekin noa batzutan bakarrik road manager moduan. Claro, klonak ez dituzu, orain? Ez ditut, orduan, beraien road managerra ez doanean batzutan ikute naiz. Azkenean, musikan inguruan lan egiteak hori ekarri nahu, ez? Beste inguruko beste lan batzuetan ez, hankatxoa sartzea, ez? Horretan. Eta egintut produak, kontzertuen produak, Gabiragarekin adibidez produ asko egin ditut, eta hori, ondo, bai. Eta Kokainekin ere azken biran ibili naiz, argazkilari moduan. Argazkilari eta lagun handi moduan. Claro, argazkilari, eta ekoizpenan laguntzen ere egon zarela uste dut, edo... Kokainekin? Bai. Ez. Bale. Bueno, bakarrik argazkilari eta lagun gisa, bakarrik. Bai, bueno. Eta nolako izan da azkeneko kontzertua bat ikasaten duzu. Bai. Azten zaizkit gauza, gainera gelen kontatu diot, baina... Bai, azkenean, Kokainen azken diskoa da beraien 25. urteurrena ospatzeko eta egin dituzte kolaborazioak diskoan. Seamaiz, Eraso, Nakar, Miren Arbaiza, Mursego... Eta ideia bat eroa izan dauen, oindala 8 bat hilabete, Miren Arbaizaren abestia batez ere, barruran oino sartu zitzaidalako. Esan nion beste egunean droga daukala. Bai, Miren... Eta orduan, esan dauen, hau, abesti hau ni zuzenean entzun behar dut. Orduan, Mirenekin egon nintzen antzokian egun batean, eta esan nion, Miren, pasatu zaitu ideia hau burutik, zelan ikusten dozuta, ni barruan nago, eta esan nion, venga, bagoaz. Eta lortu genuen jende guztia biltzea, eta egin genuen aurreko asteburuan Gasteizen, kontzertu bat hori ospatzeko. Hunkigarria izan da. Bai, oso. Oso bai. Bale, eta gero esan dozu baita ere, Jogurina Borobarekin bai izango litzateke road manager gisa edo... Bai, Jogurina ezagutu nahuen, justo Gabigarekin junintzelako produ bat egitera berarekin, eta izan zen matz bat. Hasi ginen hitz egiten, eta justo bere bizitzan behar zuen, bizitzan gauzagatik behar zuen pertsona bat laguntzeko, eta proposatu zidan, eta hor goaz, urte bete dugu batera lan egiten, eta gustora. Oso bikote ederra egiten duzu. Bai, kuriosoa. Bai, baina oso ondo dau. Badirudit, sentsibilitate hori daukazuna argazkiak ateratzeko gero baita ere dela, pasiñoz egiten dituzula gauzak, eta hortikan heltzen zarela. Bai, ni saiatzen naiz, orain urteekin argi daukat, nagoela eta lan egiten dut gustoko dituen lekuetan. Eta aukera hori daukat, orduan ondo. Eta adibidez Jogurinarekin lan egiten dut gustora nagoelako. Eta Kokainekin eta Seamaizekin ere. Eta seguru aski beste lan batzuk ez ditut egin edo beste talde batzuekin ez dut lan egin, ez nagoelako gustora, ez nintzelako gustora. Bai.
Gero hori aurpegian ikusten zaizu, eta nik uste bai, ez dakit, badau jendea gero beste erabaten ulertzen dagoena lan egitearen kontua, eta Bai, eta ibili naizela, momentuan hasi nintzenean eta pizka ritmo hartu nagoenean, ibili nintzelako a full, Euskal Herriko leku askotan, talde gehienekin, gora bera, eta azkenean zoaz, gustora zaude, edo geratzen zara gustuen zauden lekuan, nire kasuen behintzat. Baina asko mugitu zara, eta asko ezagutu dituzu horretarako, eta, jada, gainera aukera izan gendule ikusteko hemen Bilbon, Lucio Urtubia ere ezagutu zenuela, hau oso interesgarria da, eta berarekin grabatu zenduele elkarrizketa bat, baina, konta iguzun nola heldu zinen horra, ezta? Bueno, garai hortan, ez dakit esaten orain urtea, 2013-2012, ez dakit oso ondo hortik izango zen, garai horretan juten nintzen, lagun batekin Pariseko kartzeletara bizitak egitera. Lucio zeukan proiektu bat presoekin lan egiteko. Lortzen zituen baimenak eta bere proiektura joaten ziren lanera. Edo goizak pasatzera, edo asteburuak, edo lokesea. Orduan, kontaktu hori egin genuen berarekin. Hortu bat zela, ez da? Bai, hortu bat, eta beste gauza batzuk ere, ez dakita esaten, baina lotura hortik egin genuen, orduan bizitan jut ginen, bere txoko etxera, eta, sentsazioa izan zen, ezagutzen ginela betiko, jarraian atera zituen whiskia eta sardinilla batzuk jateko, eta horri bili ginen berbetan, eta bideoan grabatu nuen, ze justo garai horretan Zopilotes txirria taldeak mexikanadak egiten dutenak, atera zutelako disko bat eta Luziori dedikatu zioten abesti bat. Orduan nire misioa izan zen, alde batetik, grabatzea bere abertzelan hartzen zuen abestia entzutean. Zure misio propioa. Bai, misio propioa eta taldearekin adostuta ere, baina hori, ematea eta hitz egitea pizka bat elkartasuna berantzako zer zan. Proiektu hori zeukalako eta bere bizitzan, Jolin, praktikan jarri dauelako, bai. Hori da. Zelako inspirazioa behar duen esan dutzun baitare? Bai, pena ez, baina bai, igartzen zala ja urte horretan nagusi zegoela, baina, bai, oso ondo, ezagutu izan, azkenean historiako pertsonai bat da. Jolin, guztiz. Bai. Gainera oso indartzu, nahizetan nagusi gutxienez elkarrizketan ikusten saio oraindi jende gazteagoa txarragoa. Bai, ni seguru aski. Zu ez. Nerbioi bai ondoan gauz, eta zu da biok nerbioi bai ondoan ezagutu ginen. Ibai honen garbiketaren inguruko ustelkeria kasu bat dela eta, hor dago aldizkarirako argazki batzuk eta berri bat idazten. Galetu nahi notzun, nola esalduko zenuke zer den hor dago, ezagutzen ez dagoenarentzat, eta nola bukatu zen duzu edo nola hasi zinen bertan lan egiten? Ni, hor dagoko bat nire aitarekin, nire aitaren ezaguna zan, eta geratzen ziren hitz egiteko politikaz eta gauzetaz, bizitzaz. Eta nire herrian bizi da, Bermeon bizi da. Orduan, ez dakit, egia esan noiz hasi zan, bai, baina ez dut esango. Maitasun historia hau noiz hasi zan. Ez dut esango ze argazkiarekin hasi zan, baina, eskatu zidan argazki bat eta oparitu nion, eta hortik aurrera, ez dakit beste pare bat aldiz edo argazkiak eskatu zizkidan, eta ja, direktamente, eskatu zian joateko leku batzuetara, argazkiak egiteko, artikuluentzako, eta ez dakit zer. Eta aurten udan, proposatu zidan berak, ja hor dagoen sartzea ofizialki, eta holan sartu nintzen, argazkilaritza bitartez. Ez dakien, idatzi duzu artikulu bat baitare, bai, ez da, Otaneko... Bai, izan zan bapatekoa, Otaneko barko bat agertu zalako Bilboko portuan, eta pixkat deigarria esan, ez? Holako buke bat, seguruna armaz kargatua edo, gerrarako balio duena, Bilbon agertzea eta edo inorrez jakitea aurretik, edo ez egotea zer kontra antolatua
edo azaleratzeko, edo behintzat protesta egiteko horren inguruan. Ikustarazteko, ez da? Hori da, Ez baduten bai. kontatzen Hori da. mesfidantza sortzen Bai, dauelako. bai. Eta ia da badaukazula kapasitate hori egoteko hainbat lekutan, edo badiruela hainbat lekutan aldi berean egoteko aukera daukazula, eta egun horretan egon behar zinen lekuan, eta momentuen. Aian ez ditut gauza asko pentsatzen, orduan entzean nengoen erregin barik momentu horretan, eta kotxe hartu, eta bertaratu nintzen. Eta ona izan zen, naizelako resolutiba, orduan, inguruan bizi den lagun bateri deitu nion, lagun hori animatu zen nirekin etortzen, orduan, eraman ninduen, ondo ikusten zen lekura, orduan. Ezagutu behar da jendie leku guztietan. Bueno, kaleko zaratak, galdetu nahi notzun, ezagutzen ez duenarentzat, nola azalduko zenuke, edo zer dan hor dago aldizkaria, ez da? Edo kazetaritza kritikoa aipatu dugunenen. Bai, hori esango nuen, dela medio bat, kazetaritza kritikoa egiten dauena, eta hori da, bueno, hori ez dakit entzut den, baina jendea hitz egiten egon da gure inguruan. Naturaltasun. Hori, kazetaritza kritikoa egiten duen medioa da, eta kazetaritza kritikoa momentu honetan nik uste, bueno, momentu honetan eta beti garrantzian da dauka, kontatzen direlako beste medio nagusiak eta jende gehienak irakurtzen dituen medioak esaten ez dituen gauzak esaten dituelako. Kazetari bezala, kazetaritza baita ere ikasi duzulako, bai, galdetu nahi notzu, ni ere kazetaritza ikasi dut, eta, bueno, ikuspegi horretatik, nola ikusten duzun testu inguru orokor hori, betiko lez esan duzuna, kazetaritza garrantzitsua delako, nik ere horrela sinisten dut, eta laugarren poterea, eta kontrapotere bat izan behar duela, eta, baina, bueno, utopia edo teoria gauza bat da, eta gero praktika, ez da, orduan ez dakit nola ikusten duzun orokorrien, eta Euskadin baita, Osa, Euskadi mailan. Zango nuke gauza oso oker daudela. Osea, ultrabeskuindarren mezuak oso errez sartzen ari dira jendearengan. Eta nik uste jendea, ez dakit, jendeari kostatzen zaio pentsatzea, gehienetan. Edo informazioa bilatzea, edo kritikoa izatea. Orduan, medio ofizialek esaten dutena sinesten dute, eta ez dute gero ariketa bat egiten pentsatzeko. Orduan, mezu horiek oso errez hartzen ari dira gizartean. Izan aldira migranteak, izan aldira, ez dakit, emakumeen inguruko kontuak, feminismoa, homofobia baita, bai. Homofobia, eta orduan, jendea sinesten ditu, kontraste hori egiten ez duelako, eta nik uste kritikoa izatea eta medioak egotea behintzat bilatu nahi badituzu aurkitzeko eta pentsamentu kritikoa egiteko. Egia da, gero, estatu mailan zaila izan dela, ez dakit zein bueno, egoera mundu mailan ere, fasismoa azten ari dela agerian dago, eta gero baita ere Trump eta bestelako mugimenduek eskuindarrak erabili dituztela fake newsak, eta, bueno, edabideak erabili dituztela pilo bat, orduan hori horren aurrean ez badugun pentsaten, bai, hori da. Nahiko arriskutsua da. Jendea nik uste, interneten ikusten duen guztia sinesten duela kritika egin gabe, sare sozialak eta aldaketa handia, bueno, ez dakit aldaketa, baina bai jendearengan aldaketa bat egon da, eta adibidez TikToken agertzen den guztia edo sinesten duela. 30 segunduko bideo baten, ja... Bai, eta famatu egiten ditugula edozein pertsona, eta horrek sinesten ditugula, ez? Orduan, nik uste beste aldean naiz eta zaila izan, zozer egon behar duela berdin pentsatzen ez dugun jendearentzako. Bai, eta gauzak pizkatu betzen saiatzeko, naiz eta jakin zaila dela. Edo zaila daudela. Gauzak oso nahastuta daudela, eta mezuak oso nahastuta daudela, eta momentu honetan zaila dela zarata hortatik ateratzea. Eta gero egia da, aldi berean hori da esango nuena estatu mailan, ez dakit egon direla hainbat edabide, batez ere 15M eta gero jaio ziren pilo bat, bueno, diagonal eta guzti hauek baita ere, baina eldiario.es, bueno, pilo bat, orain blokeatu naz, baina zailtasunak izan dituztela bizirauteko, eta gero hainbat eta hainbat denuntzia jaso dituztela, osak esan duzuna, zaila da, hortaz, kazetaritza kritiko nahi badugu, horretan ere, ez dakit, kontsumitu beharko dugu eta lagundu, hori bai izango litzateke mezu bat, eta gero, bai, lehenengo pertsona, bueno, zuk bizi izan duzu duela gitzi gainera, bai, ikusi zina egin duten kontu nahiko delikatu bat, hemen zorrotza horren, oin irla famatu eta artifizial honetan, hori da, Bilbo berriko, ez dakit, izar horretan, ez dakit kontatu aldozun, eta badakit gai zaila dela, eta baina ikustara azten batik ere. Bilbo ere asko aldatu da, ez?
ez dakit, nahi dute egin postal bat, arima gabekoa Bai. ez, eta daude apurtzen esentzia zeukan guztia, eta dabiz egiten artifiziala den zerbait, ez? Eta beste leku batzuetako, bai. Hori da. Orduan, bai, hor dagoerekin, joan ginen Zorrozaurrera enteratu ginelako han bizi zirela, bueno, Zorrozaurren daude pabelloi abandonatuak, eta hor jendea migranteak batez ere bizi direla. Eta joan ginen, hasiera baten emoten zuena bakarrik kasetaritzan ikuspegitik, artikulu bat izan behar zuena, eta, bueno, hori bihurtu zen, gauza da, lehenengo egunetik asko ukitu zintuzten. Bai, konta. Gauza da, blokeatzen naiz, bai, ez. Izan da, normala, baina baita ere hori. Bai, bueno, joan ginen ara, eta, karo, hasi ginen nango jendearekin hitz egiten, eta, bueno, esan ginen, enteratu ginela, Laister desalojo bat egon behar zuela. Txibatazo baten bidez, Txibatazo baten bidez, bai. Baina, han zegoen jendea ezekien ezer, hasiera batean nahiko zailtasunekin hartu ginduzten, karo, azkenean goaz bi pertsona ezagutzen ez dituztena, ara, galderak egitera, kamara batenekin eskutan, baina, bueno... Bueno, jende gaztea da, migratua, azkenean jasarpen asko, razismo, arrasakeria asko jasaten duten jendea dela. Orduan, horre artikulua egin genuen beraien bizimoduaz eta azaltzen pizka bat desalojo hori Laisterren mon behar zala. Eta, karo, bueno, nirekin joan zan kazetaria eta ni, klaru izan genuen lehenengo momentutik hori ezin zala hor bakarrik geratu. Azkenean oso itzuzia zan edo niretzako nire baloretan ez da sartzen joatea argazki batzuk ateratzea eta gero etzera joatea eta como si no hubiera pasado nada, ez? Eta saiatu ginen pizka bat auzoarekin pizten, bai heldu ginela afari bat antolatzera, afari solidario bat antolatzera. Hori lehenengo egunean sortu zuen duten idei bat edo behar bat. Bai, beharra. Eta bai lortu genuela lehenengo afaria egitera, baina gero desalojoa batean etorri zan. Eta, bueno, jende hori kalderatua izan zen handik. Bueno, gonzan lehenengo istripu moduko bat edo ur kontuarekin gainera, dinot, osasun... Bueno, hemen... bizi izan dugu, olako... Guiño. Bai, olako istripuak edo, bai, hori, justo desalojoa baino egun batzuk arinago, egon zan, bueno, tuberia bat apurtu zan, orduan pabelloi guztia inundatu zan, hango jendea laguntza eskatu zigun, karo, azkenean nola baiteko referenteak bihurtu ginen beraientzako laguntza eske etortzeko. Hombre, eta kalean daudela eta ez daukatela... Hori da, orduan sabotaje hori egon zan, deituko diogu horrela. Hori kakotzarik gabe. Bai. Eta inundatu zan, eta hurrengo gunean, etorri zan udaletzeko jendea, esmuz eta honek, esaten, eman behar ziotela alberge bat, eta, bueno, egia da albergetara eraman dituztela, baina alberge bat ez da irten bidea. Azkenean alberge batean ezin duzu zure bizitza eraiki, alberge batean lotara zoaz, goizean kalean usten zaituzte, bueltaka, eta ez duzu ez da deskantzatzeko leku bat zuretzako. Orduan, bastakit. Egia da horren arira, klaro, ikusten ez ditugun gauzen artean badirela, orain 200 bat pertsona kalien, Bilbo Berri honek ez dituenak aipatzen, ez da, baina hor dauzela, eta... Bai, gainera ez da bakarri Zorrozaurre, osea, sinogarismoa Bilbon bere pisua dauka, eta daude asentamentu asko, invisibleak jendearentzako, eta turistentzat janite digo, osea, dauzelako leku izkutuetan, mendian, zubi azpietan, ez da bakarrik Zorrozaurre, baina Zorrozaurrekoa oso potente izan zalako, eraikinak udaletzekoak zirelako, edo udaletzea eskua zeukalako, eta 80 edo 80tik gora pertsona zirelako. Eta, karo, planik gabe, ezin dozuz horrek pertsonak gauza barik itzi, bizitza barik itzi, eta irtera, egun batzuetarako, edo irtera permanente batekin konpondu.
Eta gainera egia da, Manhattan hori edo proposamen hori aurkeztu zutenean esan zutela hainbat eta hainbat eraikin edo zainduko zituztela eta kontserbatuko zituztela, zentzu horretan basan udaletxearen kontue eraikin horiek zaintzie, baina azkenien utzi dituzte usteltzen, nolabait esateko, eta horrezegatiko bota dituzte. Eta gainera uste dut enpresa edo zer egongo da hor? Hor egongo da Kooperatiba Mondragoneko unibertsitatea, bai. El Bilbao que viene, no? El Berriro ere. Bai, aipatu nahi nun, afari solidario horretan egon nintzen, eta oso polita izan zen zuen energia, eta guzti hori bultzatu izana, gainera egun horietan ez zenuten lorik egin, ez zenuten jan, apenas, kristo meritua dauka, baina polita izan zen baita ere, bizita gidatu hori egin zenutela, pabelloietan, eta ondo dago ikustaraztea. Ikusten ez ditugun gauzak. Bai, nik uste garrantzitsua da, lehena esan duguna da, daude medio ofizialak, pertsona hauen perfilak eta guztiz kriminalizatzen, ez? Orduan, zuk egiten dozu, medio horiek bakarrik entzunda egiten dozu pelikula bat, etortzen direla guri lapurtzera, dagoela una inseguridad kalean de la leche. Una falta de rigor. Bai. Eta, karo, behin, ara joan da, hitz egin da, deshumanizazio horrekin apurtzen dozu. Aurpegia jartzen diezu, izena jartzen diozu, gauzetaz hitz egiten dozu, ni gazte batekin lehenengo egunean hitz egin nuen bera argazkilaria izan nazuela. Eta hori humanizatu behar da, eta hori, ezin dira inbizibleak izan. Ez. Horrekin apurtu behar da. Osea, gure inguruan bizi diren pertsonak dira. Eta gu izan algara, eta izan bilbotarrak gara, beste garai batzutan izango nuke, bizkaitarrak, bilbotarrak, bai, hori da. Hemen bizi dira, bai, guztiz ados nahu, baina hori, badazu. Gero, dauzelako aldizkariak eta teoria batzuk hor, arrasakeria edatzen, kontu handi zibili behar da horrekin ere. Bai, azkenean, pertsonalki zorrozorreko implikazioa oso gogorra izan da. Osea, azkenean, hori, joan ginen asmo batekin zala, justo, albiste hori ateratzea eta saiatzea albistaren bitartez desalojoa gelditzen, baina gero sartu ginen gorputz guztianekin, rollo guztian, eta horregon gara, lanetik atera eta horra joaten ginen, hori, esan dozuna, lo gutxi, jaun gutxi, eta buruan kriston, bai, eta gero mina ez lortzen, impotentzia. Eta morrua, eta bai, orduan izan da gogorra, oza, ni gogoratzen dut aste hori, batez ere aurrekoa ere, baina aste hori izan zala oso intensoa, eta justo asteburuan neukala Maizekin kontzertua. Eta nila hasi nintzen pentsatzen, osteraz, hemen mosketa hori egiten dudanean zeo zer gertatuko da, eta gertatu zen, osea, kriston migraina izan nuen, ospitalean bukatu nuen, azkenean, hori, igual momentuan zaudenean oso goian esaleko konturatzen zer gertatzen ari den zure gorputzean, baina gero batean... Eta gainera esaten duzun kontraste hori, eske hain da haundia kontraste hori dana izatea, eta nahiz eta arazoak dauzkagun eta dana edo bapatien. Osea, ginela, no me gusta nada esta comparación, baina David kontra Goliat, osea, ginen oso pertsona gitzi, kontra el monstruo. Orduan, zaila zan, hor geunden laguntzeko, baina genekien gauzak gitzi egin algenituela. Eta orain zein da ideia edo ez dakit bion artean, klaro, tarte bat hartuko zenuten, baita gero hori, jendea dispersatu zen, iritik, batzuk albergetan, beste batzuk ez zuten hartu albergean sartzea, orduan bai kontaktua galdu dugula. Gure asmoa, albadan, jendea bildu, eta adibidez afari solidarioen asuntoarekin jarraitu albada, beste intentsitate batekin, baina negua dator. Orduan, kalean dagoen jendea laguntza barko du, eta momentu txarra pasatuko ditu batez ere hori, negura goazelako. Eta, gutxi, osea, aipatuko nuke ere, badagoela Donations Project honen atzean ere, eta beraien bitartez ere saiatuko garela bilketak egiten mantak eta neguko gauzentzako, eta aldoguna egiten.
Donation baina proiekten kontziente, sareetan orduan, bale, Hori da. osea, jakiteko. bai, Kontziente bai, da gainera ez ara Sisifo ez da, osea, zein dozu Ez, sama hori da. guztia zure... hori da. Eta zer esango zenioke gizarte horri, ez dugunak begiratzen, ez da, eta gainera beno iraikita dagoena ez ikusteko, hori hurbiltzea edo ez dakit, sindikatzia edo ekintzan munduan sartzea. Porque agian hori hurbiletik ikusten dozunean zaila da ukatzea, edo zaila da, psikopata batek agian ez dago ezen sentituko, baina bestela ezin dut ulertu nola... Bai, baina nik uste jende gehienak egiten dagoena da, Claro. osea, horma bat eraiki, ez? Eta ez ikusi gertatzen ari da beraien inguruan. Ez dakit zelan esango nion jendeari, Ja, eske zaila ez da. dakit, niri barrutik sortzen zait. Orduan, Ja. ez dakit jendea... Ja, egia da, bai, arrazoia dekozu. Beti ere. Jendeari esango nion azalean ez geratzeko, gauzen azalean ez geratzeko, eta barura, sentitzen duen barura joatea, ez? Eta ikertzea, eta entzutea, eta ez bakarrik geratzea medioak esaten dien gauzetan. Pentsatzea, ez da, edo ideiak pistea. Bai, hori da, bai. Bai, beti gogoratzen dute, aipatu dut pilo bat alitan olerki baten parte da, eta esan zuen kazetari bat, Durangokoa dena, egin genduen dokumental baten, Zornotzako emakumeen kartzelari buruzko dokumental baten, eta olerkiak dio, ojalá sangres, porque ves sangrar y no lo entiendes. Orduan da, como, amorru horren aurrean dinozu. Eske, ikusten badozu, aurrean badekozu, eta alare ez baduzu, ariketa hori egiten gainera, historia ikusita. Arazoa daukazu. Joder, baina eske gainera, rolak aldatzen dira, etengabe, orduan, aunque no sea por empatía, ya, ez dakit. Eta marra oso mea da, Osea, gainera gauzak ez daude ondo, osea, soldata batekin ez zara... Ja. Hilabete bulkaera heltzen, orduan, marra hori kalean Tal egotekoa cual, bai. edo egoera oso larri baten egotekoa, ez dago Guztiz. hain urrun, Osea, uste dugu erdi klasekoak garela, baina... Ez da existitzen hori, Osea, jaztiko. Bai, arrazoi osoa, bai. Eta hau errez konpontzen da, konpondu edo. Osea, ez dakizunean non zauden, somos los de abajo contra los de arriba. Punto. Osea, oso simplea da. Bai, generoa kontuan izan da beti Eta ere. hori argi izango bagenu, osea, gauzak egiteko erreztasun gehiago izango genitu. Bekoak goikoen kontra, osea. La rabia pa arriba, badauz, como, bai. Holanda. Bai, claro, eta sistema baten kontra, bai, osea, eraikita dagoena, behan daukasuna zapusteko edo, ez dakit nola esan, bai. Bale, mezu potente horrekin nik uste geratuko garela, eta Vale. eskertzen dizugu pilo bat gurekin egon izana, zelan zauz? Ondo. Luna junda. Luna dago aber txakurrak duten dituen. Eskerrik asko Eider Iturriaga, jarraituko dugu zure alde kasetaria, alde argazkilaria eta beste guztiak baita ere. Eskerrik asko zure lanagatik. Eskerrik asko.